Kabia da Durangoko azokan teknologia berriek hemendik aurrera izango duten gunea. Aurten lehenengo saiakeratxoa egiten ari gara. Ez dakigu hasi dugun bideo honek norara emango baituen, baina bai garbi duguna da Durangoko azokan presentzia izan behar dutela egun teknologia berriek, izan ere gizartearen garapen naturala hori da, eta gizartea garatzen doan enean ikusten dugu azoka bere ere eran edo modu natural batean garatzen joan behar dela. Egun kulturan teknologiek pisu handia dute, gauza asko daude sarean eta teknologia berrien bitartez eginikoak, eta bestalde euskarazko kulturari buruz edo sarean ere gauza asko dago. Hau da, ez da izango bakarrik aplikatibo edo gailu zehatz batzuen aurkezpen gunea, baizik eta kultura eta teknologia uztartzen dituzten adibide guztien gunea baizik, ez? Aurten izango da lehen ekitaldia esan bezala, 200-etarako programatxo bat prestatu dugu. Auzolana izan da beste gune guztietan bezala lankidetza honen oinarria, ez? EHU-rekin eta Aktin Donostiako enpresarekin lankidetzan aritu gara. Eta uste dugu lehen urte izateko pixkat eskaintza polita prestatu dugula. Bihar euskarazko Wikipediak 10 urte beteko ditu. Horren arira jardunaldi bat antolatu dugu egun osorako, para eta aurkezpen izango ditugu, mahai inguruak eta tailerrak. Gaur esan bezala hasi dugu 11etan eta aurkezpenarekin batera izan dugu adibide garbiena, nola uztar ditzakegun kultura eta teknologia berriak. Horretarako Ander Lipusekin emanaldi txiki bat antolatu dugu, ipuin kontalari improvisatua deritzona. Ze pikita ze Donosti Durandonga, txabal! Ez anteretan alda! Gaurko esperimentue izen da jolas bat non publikoak market aplikaziotik geisten eban ipuin kontaketa deitzen zen aplikazio bat eta bertan zeukan personai ezberdinen ahotsak, ezta? Orduan, nik personaia bat edo bi ataratzen ditun eta publikoak botoiari zakatzen zion bakoitzean ahots bat ataratzen zen bafleetatik, ezta? Eta orduan nik personaia horiekin esaten ebanekin improvisaten neban, ezta? Nik banitun personaia batzuk eta horiekin improvisatzen neban. Niretzat esperimentu hau hitza beti asko gustatu izan diat, orduan normalean hitz hori entzuten dudanean sartzen naiz, ezta? Gero egia da teknologia barriak gauza bat daukatela eta oso bizkor doazela gauzak, oso arin doazela. Nik normalean, adibidez, bertsolariekin improvisatzen dodanean, bertsolariarekin beste ritmo bat daukat eta ritmo hori bion artean menperatzen dugu. Baina publikoan anonimoak dira eta ari dira disparatzen denpora guztian ahots ezberdinak eta orduan horrek zaildu egiten du asuntua. Baina, hola genuen aurre ikusita eta, azkenean zuk egiten dozuna da, saltatzen edo entzuten dituzun ahots horiekin improvisatu, ezta? Baina egia da erritmo bizian zijoala, ezta? Hori teknologiaren ez dakit ardatz bat bezala da, ezta? Bizirik nagoelako arduratzen naiz, hilda banengo enuke egingo. Zein hostixo da hori? Jangoiku nertan jarritxe dauena. Zer nahi zuen bizirik dauela? Zer komplikazioa, gauzak ez di hola, Niretzat politagoa izango zen makina bat barik pertsona batzuk aurrean publikoa balego eta publikoak hitz egin eta orduan nik horrekin improvisatuko nuke. Baina, beti asko errazagoa da teknologiek hori daukate, ezta? Botoi bati sakatzea eta botoikoak hitz egitea, ezta? Segaitik, igual planteatu daiteke emanaldi gisa, ezta? Oraindik uste dut asko landu beharko zala, ezta? Gaur gauza batzuk konturatzen zara bestera batera egin aldirala, adibidez denborak neurtu, ezta? 45 segundura jendeak zeukan aukera botoiari sakatzeko. Orduan nik improvisatzeko nire denbora hori oso murritza zen. 45 segundutan gauza gutxi esan aldotzazu, erantzun aldotzazu. Dentro de Oria, tienes que expandirte un poco, me cago en leche. A ver, zein da, por... Tranquil, papua. Papua, a mí no me llames papua, me cago en leche.
Egia da, teknologia bai erabiltzen dela gauza askotarako antzerkian eta antzokietan, baina ja espreski halako interakzio bate sortzerako orduan, ez dakit publikoarekin, ez dakit antzerkian gauza horiek eman diren. Imaginatzen dut mundu zabalean zehar baietz, baina bueno, gu euskaraz bizi gara eta euskaraz hartzen dugu, eta bueno, igual bai ordua da, igual gauza horietan baita ere aritzeko eta jolasteko eta esperimentatzeko, ez da? Osea, Ataun da Gipuzkoko herri bat, ez da The Town, que no es lo mismo. Ulertzen zu, osea, zuek honek, gordazu bile pentsen dabe dana dakixela. Eta ez da, hola, tío. Osea, que no Sois muy chistoso, pero todavía no le pillé la gracia al chiste de Arguiñano. Porque nosotros no tenemos ningún río que muera en el País Vasco. Ah, ya, eso ya, de geografía nik ez dakit asko,